Guazen oraindik argiago hitz egitera. Aberastasunak onurak dakarz, botere nabarmena dakar, ahalmen ekonomikoa ematen du eta gizartean egoera privilegiatu baten uzten du aberastasuna daukanak. Zuei, PNV-ri dagokio, Bizkaian zerga benetan justu eta progresibo bat indarrean jartzea. Eta ondare zerga hau ez du olakorik bermatzen. Zerga hau benetan importantea da. Horretan ados egon behar dugu, benetan importantea da. Horregaitik helburu batzuk eduki beharko lituzke. Eta ez ditu, Iruarrizaga jaunak esan du zelan justizia, ekitate printzipioak kontuan hartu diren, hitz egin digu baloren benetako balioaz, hitz egin digu konfiskatorietatea ekiditzeaz, eta holako terminoetan mintzatu da. Horrela ez goaz inora, zerga hau benetan progresiboa izan behar du, eta ez da egia Bizkaian gehien duenak gehiago ordainduko duela zerga honen arabera. Ez da egia. Ondare aldakuntzak kontrolatu beharko lituzke, ondarearen gaineko zergak. Zertarako elusio fiskalerako bideak izteko, eta hori ere ez da bermatzen aurkeztu duzuen zerga honetan. Ondasunak efizienteki mugitzea bermatu beharko luke, eta gainera sustatu beharko luke, eta hori ez da gertatzen ondare gaineko zerga honekin. Erabilera hutzen artean eta erabilera espekulatibon artean besteak zigortu egiten dira. Beraz, zuek ez duzue olako ezer bermatzen. Ez saiatu inor nahazten hona ekarri dituzuen datuekin, datu faltzuekin, por cierto, gero mintzatuko gara tipo ez. Denbora izango dudala espero dut. Edozein zerga igoerak ez du zentzurik, berriro diogu, ez du zentzurik ez baldin badira sarratzen dituen zirrikituak. Eta badakigu ze zirrikitu ez ari garen, ez naiz berriro errepikatuko. El sistema que ustedes pretenden potenciar con este impuesto de patrimonio no es más progresivo porque quien más tenga, más pague simplemente por eso. Tienen que entender lo que significa la progresividad. Y el nuevo impuesto, además, no aporta información ni control sobre la riqueza. Este impuesto es clave, es superclave para poder tener un sistema justo y equitativo y progresivo, pero de verdad. Comiencen a copiar las directrices de Guipúzcoa, pero háganlo bien, háganlo bien. Y además no lo digo yo solo esto, no lo digo yo. Si al que hace bien se le copia bien, las cosas saldrán bien. Si al que hace bien se le copia mal, las cosas saldrán mal. Y esto es una chapuza. Que confundimos la elusión fiscal con el fraude fiscal. Pero a ver, ¿quién es el que está confundido? ¿Mediante el escudo fiscal no se potencia el fraude? ¿Quién está confundido? ¿Quién está confundido? Y pedimos responsabilidades, lo decimos otra vez. Hemos dejado de recaudar muchísimo dinero porque no han querido hasta ahora. ¿Quién se va a hacer cargo de todo eso? Eta gure emendakinen inguruan lehen ez dit demorarik eman, quiero remarcar dos cuestiones. Los nuevos métodos para valorar la vivienda y nuestra propuesta de que quien tenga patrimonio en Vizcaya pague por ello, siempre y cuando en su territorio o en su país no lo haga. Lehenengoa guztiz beharrezkoa da, baina beste behin ere Gipuzkoaren atzetik goaz eta Arabaren atzetik goaz. Balore katastralak eguneratu dira bertan eta hemen oraindik ez. Zai gaude, aldundia udalekin batera noiz batuko zai. Eta bigarrena, gaur egun hemen ez da ematen. Eta hori bai litzateke justua benetan. Berriz dinot, adituek babesten dituzte gure emendakinak, ez guk bakarrik. Quitar el escudo fiscal, si es confiscatorio o no, hori gezurra da. Hori gezurra da. Nahiko genuke guk hori horrela esan. Benetan justizia printzipio bati jarraiki, baina ez da horrela. Krisi baten garaian, gehien dutenek lagundu behar dute gehien. Badakizu zertaz ari garen? Gutxien daukanari babes soziala gehien daukanak eman behar dio, eta ez klase ertainak.
Eta tipoak, ez da egia esan duzuena, zertaz ari zarete, efektiboaz, nominalaz, zertaz ari zarete, eskematen du ulertzen ez dudan ani naizela. Zertaz ari zarete, zertaz ari zarete. Ez esan gezurrik, eta bestela datorren urtean egingo ditugu alderaketak. Datorren urtean batuko gara horretarako espreski, alderaketak egiteko. Eta besterik ez, eskerrik asko.